bideo honetan Twitch plataforma famatuan kanal bat sortzen eta kanaleko informazioa txukun jartzen erakutsiko dizuegu. 3000 tweets kanpaina Twitch plataforman egingo dugunez, bertan zuzenekoak egin ahal izateko erregistroa burutu behar da eta kanaleko ezaugarriak pixkat moldat. Beraz, bi gauzatxo erakutsiko dizkizuet gaur. Kanala nola sortu eta kanaleko informazioa nola aldatu. Guzti honek Twitch plataforman lasai-lasai ibiltzeko balioko dizue. Eta baita Twitch euskaratzeko botoa emateko ere. Beraz, goazen! Twitch plataforman kanala sortzeko web atarian erregistroa burutu beharko duzue. Hau egiteko, Twitch web atarian sartu eta bertan registrarse botoia sakatu beharko duzue. Eskubian goikaldean dago botoia. Botoia sakatutakoan leiho bat irikiko da. Bertan gure erabiltzaile izena eta beste zenbait datu jarriko ditugu. Nombre de usuario gure erabiltzaile izena izango da. Kontraseina sartzeko erabiliko dugun gakoa. Eta fecha de nacimienton gure jaiotze data jarriko dugu. Bukatzeko gure emaila sartuko dugu. Twitcheko informazioa jaso eta kanala sortzeko beharrezkoa da emaila erregistratzea. Bertan erregistroa amaitzeko konfirmazio maila bidaliko digute. Beraz, gure emailera jo eta iritsi zaigu mezua irekiko dugu. Bidali diguten gakoa sartu beharko dugu aurreko tokitxoan. Gure kanala irekita eta erabilgarria izango dugu orain. Behin kanala sortutakoan orain gure gustura egokituko dugu. Gure irudiari sakatuz hainbat aukera azaltzen dira. Bertan, kanala aukeratu eta gure kanala ikusiko dugu. Eta hemen personalizar kanal emango jogu. Aukera ezberdin pila ditugula ikusiko dezute xaguakin gora eta bera iten baldin bazute. Gure perfila polit jartzen hasi aurretik, gogoratu hemen guardar emisiones anteriores opzioa ahalbidetzea. Horrela, egindako zuzenekoak gordeak geldituko dira. Goitikan hasi eta pixkat jaisten baldin bagea, perfilaren irudia jartzeko imagen de perfil lerroan nahi dugun irudia txertatuko dugu. Kontuan eduki, neurriak eta formatua. Kanalaren bannerra jartzeko, banner de perfil lerroan nahi dugun irudia jarriko dugu. Hemen, imagen personalizada aukera jarri behar dezute. Eta nahi dezuten irudia kargatu. Guardar aukera agertzen baldin badiezue ondoan, beti sakatu. Perfileko oinarrizko informazioa jartzeko, ajustes de perfil lerroan, gure izen publikoa eta biografia txiki bat jarri dezakegu. Gauza ezberdin asko dituzte hemen konfiguratzeko. Gure sare soziala jarri ditzazkegu, gure izen eta kanalaren kolore aukeratu, egingo ditugun streamingekin egutegi bat sortu, eta abar. Jun pixkanaka kuxkuxatzen eta zuen perfilak personalizatzen. Orain zuen perfila txukun duzuela, disfrutatu plataformaz eta gogoratu 3000 tweets kanpainan zuen botoa uztea. Eman like eta erpidetu kanalera gure eduki eta tutorialen berri izateko. Aio!